Arruntegia top zerrendan sartzeko. Zaharregia gaztetxetan jo. Bueno, kaixo denoi, eskutxik diskoa plazaratu berri dugu Donin Horrez taldearekin eta gaur hau aurkeztera etorri gira, ez? Berez, egoera normal batean, prentxorreko bat emango genuen, baina pandemia dela eta ba, pentsatu dugu formula izan zitekela egokiagoa, eta horregatik ba, bideo grabatuko dugu, eta honen bitartez, ba, diskoari buruzko hainbat xehetasun, ez? Eman nahi ditugu, eta, bueno, ba, azteko, hau da, gure bigarren lan luzea, Mugiru bila plazaratu genuen 2018an, eta hiru urte eta gero, ba, eskutxik izeneko diskoa aurkezten nahi gara, diskoa eta markantuz osatutakoa, eta aurrekoan bezala, ba, hau ere, Kadizen grabatu genuen, iazko udan, eta, bueno, ba, grabazioaz eta igual, Carlosek, eman gizkizuen azalpenak. Bueno, kaixo, denoi. Eta bai, bueno, emak esaten duen bezala, ba, indeguna diskonekin ere pixkat, aurreko diskoaren bidea jarraitu, ez. Gustura gatu ginen Mugiru bila diskarekin, Pakok eginiko lan ekoizpen lan horrekin, eta orduan, ba, nolabaiteko jarraipen bat eman diogu horri. Eta ba, beragana jo genuen berriro ere, hor, Kadizera. Eta lan taldea ere, ba, berdina, osatu deu. Ba, Ima, gitarra hotxak, gero Pako produzio lanetan eta hainbat instrumentua jotzen, eta gero Jakob Regilon, basu jolea, eta ni baterian eta perkusioak. Eta baita ere, ba, aurreko ametzela, ba, jun aurretik aitu ginen, ez? Ba, Imak bere ideiak ja oso horrelatuak zituen, eta lokalean elkartu, eta pixkat ja, ba, ritmoak eta estrukturak osatzen. Eta horrekin buelta gehiagin eman gabe ere, ba, aurrekoan bezala, ba, Pakoren gana jo. Eta Pakorekin ba, gauzak oso zuzena dira, ez? Ba, grabatu ditugu oinarriak hori jotzen, eta horrela ja, toma hon bate ikusten genuenean, ba, horrela utzi, eta gero ba, hortik aurrera, ba, denon artean, ba, nondi jo, ze sartu, zer ez, bere ideiak entzun, proposamenak eta Pakorekin lan egitea pixkaturi da, ez? Ba, jun bar da nahiko irekia. Zuke eskantzen diozun ideia bat eta berak ulertzen du eta daukan jario guzti horrekin, ba, bide asko eman ditzazke. Orduan denon artean adostu eta horti joeten da normalen grabazioa Pakorekin, eta aurrekoan gustora gatu ginenez, ba, honekin ere ba, formula hori mantendu dugu. Eta gero ba, bai, bueno, emak ere esango dizue, ba, ahotsak ez ziren Kadizen grabatu. Baizik eta egin ditugu Jonan Ordorikarekin, Mamia. Mamia estudian, ba, hor ja patxara gehiagokin, eta bueno, emak ere edarki landuta ahotsa, eta horrea, jo, bueno, zuk kontatuko zu hobeto, ez? Prozesu hori edo... Bai, batetzera izan zen, udaran egon ginelako Kadizen, bueno, bost egun, osei egunetan ingenituen oinarriak eta etzun denbora ematen ere, hau grabatzeko, epe hori genulako Pakoren estudioan libre zeuden egunak aprobetsatu genituen, eta gero hau grabatzeko ja, ba, denbora gehiago izan genuen, zeket urrian izan zen, hori da, azkaraten. Eta gero behien artean ba, koordinatu ziren, ba, hotxak bat abestari bidaltzeko, eta bueno, gero nasketak eta masterizazioa ere Kadizen egin genituen, bai. Ba, grabazioa hori izan da, ez? Bai. Bos sei egun nan, eta gero imak izaten bezala Jonanekin ahotsak. Eta gero urrengo prozesua, ba, bueno, ja dena zeonen, ba, Pako nastu du, eta bueno, nasketa izan da pixka bat distantzian. Gaur egun, egoera guztionekin, ohitu gera ba, beste era batea lan egitea ere. Eta, bueno, denborak ziela, eta, ba, bueno, azkenen erabaki genuen, ba, Pakok nasketak ite zitun Kadizen, eta gure bialtzi zizkigun, gure, bueno, iritzia eman, gero berriro, ba, ber, beste nasketa bat, bueno, pixkat, ez da, berezia da, horra lan egitea, baina esaten duen bezala, ba, bueno, egoera behartua,
ba hola izan da eta azkenen ba bueno, lortzen da agian denbora gehiago behar da, ez da hain bueno, momentuan bezala, bueno, abillo ta berze, igualda, bueno, berak jotzen du, voltatzen digu guk entzun, adostu gure artean. Bueno, igual nasketak WhatsApp bidez ere izan dira. Eta bueno, baina bueno, azkenen era batea edo bestera gogoa daukezunen eta ine dezunen ba heltzen da helburua. Oh, ja. Bai, eta bueno, ba bueno, hori grabazioari dagokionez eta bueno, pixka mamia, ez? Ba, bueno, diskoak eskutsik du izenburu eta bueno, berez bada abesti baten izenburua ere Pello Lizarraldek letra bat bidali zigun justo Alaba jaio zanean eta pixka bueno, horri buruz mintzo da kantan, ez? Eta diskoan jaso dugu kanta hori eta gero izenburu hori baliatu dugu diskoari izenburua jartzeko ere, ez? Bueno, letrak beste zerbait esaten du, baina bueno, izenburu horrek ere balio dezaken eskutsik nola edo bala azaltzeko, ba, pixkat musikariak eta musika sektorea nola dagoen azaltzeko, ez? Berez ja oso egoera prekarioa zen, berez egoera etzan erresa musikarientzat eta musikaren inguruan dabilen horientzat guztientzat, ez? Eta orain Covidarekin ba gauzak askoz gehiago komplikatu dira eta lehen gauza gutxi genuen eskura eta orain ja eskutsi gelditu gea, ez? Eta bueno, pizkat hori adierazi nahi genuen da horregatik eraman dugu titulua ere diskoaren izenburura, ez? Portadara. Eta bestela, ba, letrei dagokionez, nik uste, bueno, mugiro bilan ezarri genituen ja holako pauta batzuk, ez? Ba, daude letra, ba, adibidez, lehenengoa barrea lan egar, aurrerapen singela, nik uste, dara holako autoparodia moduko bat. Gero badaude ironiatik idatzitako letra batzuk, bezakite izan liteke edo dena erdigunera bezalako abestiak. Gero badaude pixka pandemiak eragin digunaz hausnartzeko moduko kantak edo pandemiak zer nolako eragina izan duen, ba hori ere islatzen da bideo hirua bestitan eta gero daude ba igual kutxu personalagoak dituzten abestiak, ez? Ba lehen aipatu dudan esku hutsik, ba Alabari Pellok idatzitako letretan letra batekin egindako kanta edo ba Hegali Gabe egan ere, ez? Pixka testu ingurua ere antzekoa da kanta horretan, ez? Eta hori da gutxi asko, ba kantu hauen bitartez islatu nahi izan duguna, ez? Azkenekan, ba bueno, ba azken bi hiru urte hauetan izan ditugun bizipen pasadizo gogoeten, ba holako laburpen moduko bat, ez? Eta bueno, behin diskoa kalean, ba no gaur hemen antzoki batean gaude, guri gustatzeigu hor eszenarioan hitz egitea ezain beste hemen, baina orain autokatzen da eta gogo badaukegu eszenariora itzultzeko, ez? Eta bueno, ba zuzenekoak emateko gogo zegoela. Bai, eta bueno, aurreko esan duen bezala grabazioan lantalde berdina egin dugu eta zuzenean ere lantalde berdinekin jarraitzeko asmo horrekin, ez? Gabiltza eta jotzeko gogokin. Doñino Errez ez dakit ikusi duenak zuzenean aurreko disko aurkezpenean, ba bueno, ikusi gaitu bai Ima eta bai ni, ba Fernando Neira eta Ruben Caballerorekin eta ba gia esan oso zuzeneko gustokoak izan dira guretzat. Oso lantalde politia osatu dugu eta berriro ere ba asmorrekin gaude eta jutzeko ba gogokin, ez? Ba Imak esan duen bezala gure ba, bueno, esparru naturala hori da, ez? Eszenatokia eta oso entzitzegea eroso, hemen baino eroso behintzat. Eta ea, bueno, aukera dugun ba, disko hau berriro taula gainera eraman eta bueno, jotzeko aukera horiek ere ematen zizkigun eta hortarako gogoarekin. Hoi da, orduan, bueno, ba, programadore, antolatzaile, kulturzinegotzi, gaztetxe, bueno, Doñinorez kontratatu nahi duena, ba, gurekin harremanetan jartzeko, ez. Sare sozialetan gaude, Doñinorez@bildua.gmail.com,
Eta hori, eta modu honian gainera. Bueno, eta bestela, ba, bueno, diskoaz ari gara izketan, Don Inorrez diskoaz, eta diskoa hau nola eskuratu. Bueno, garai arraroa dira hauek, baina bueno, zuzeneko ez gozatzeko modurik ez badugu ere, ba, behintzat bueno, grabatutako musikaz goza dezagun, ez? Eta kortarako ite ditugu diskoak, guretzako disko batez da zuzenean jotzeko aitzaki bat, eta guretzako disko bat berez ja bada lan artistiko bat, eta estudioan gaudenean diskoa da helburua. Ez nola zuzene, nola funtzionatuko duten kantu hauek zuzenean, ez, eta diskoa da bera helburu, ez? Eta etxean ere disko baten grabazioaz gozatu daiteke, eta horretarako plazaratzen ditugu diskoaz, ez? Diskoak, ez? Ba, grabatutako musika gozatu ahal izateko, ez? Bueno, hori esan da, bueno, ba, salmenta fisikoa, ba, ohiko bideetan erosi daiteke diskoa, ba, ez dakit, ba, Altafonte banatzaileen bitartez egingo da banaketa, beraz, ez dakit, ba, etxe inguruko disko dendan eska daiteke, edo, ba, Elkar, edo Efnak bezalako, edo disko dendetan eskatu ezkeo, ba, lortu daiteke, eta bestela online, ba, badago Merchandrol izeneko web horria, bueno, hori, bideo honen informazioan egongo da esteka hori, edo bestela guri zuzenean eskatu, gure sare sozialetan, edo gure emailean, eta egongo da modua diskoa helarazteko, ez? Eta azkenik, ba, bueno, disko honi buruzko xetasun gehiago nahi badituzue, ba, bai kazetariok edo besteok, ba, gurekin harremanetan jarri, eta ingo dugu itzordu bat jarriko dugu, ba, online bestik ez bada ere elkarrizketak emateko, edo azalpen gehiago emateko. Eta hori esan guztia.